Uste dut, azken bi hizlariek alfombra gorria jarri digutela jarraian izango dugun eztabaidarako, enplegu politika publikoen eta legegintza ekintzaren garrantziari buruzkoa hain zuzen ere. Se trata de poner en valor... Balioan jarri nahi da, enplegu politika publikoek duten gaitasun eraldatzaile hori, eta zer nolako alegin egin diren esparruak aldatzeko, joko esparruak aldatzeko. Dago izean, izpide izango dugunari helduko diogu, ere, mai inguru honetan, ondorio batzuk aterako ditugu. Ditugu gurekin, ala nola, Jaime López Cosio, Iñigo Artetxe eta Sara de la Rica, eztabaida moderatzeko lanetan, lan harremanen kontseiluko burua den Tomás Arrieta arituko da. Les presento mientras va subiendo a Tomás, aunque muchos de ustedes... Tomás aurkeztuko dizuet, ezagutzen duzue berak azaldu, edo aurkeztuko dizkigu parte hartzaileak. Esan dudan bezala, lan harremanen Euskal Kontseiluko presidentea da, lan harremanetan eskolak ematen ditut, Deusto Business Schoolen ere, eta berarekin batera, Jaime, Iñigo eta Sara. Tomás está ya aquí sentado. Txalo bat beraian txat. Bueno, egunon, eguerdion ja. Azken mesa dator orain. Gai tekniko bat, baina ezinbestekoa da, nire ustez. Cómo hacer, a través de la acción legislativa, políticas activas más garantistas, en definitiva. Politika publiko garantistagoak, nola egin? Herritarren beharren araberakoagoak izango diren politika horiek. Eta gaur goizean entzun ditugun printzipio horien araberakoak izan daitezen ere. 3 ditut gaur nirekin eta programan aldaketa txiki bat egin behar izan dugu. Dakizuen bezala Lur Rodríguez Fernándezek hitza hartu behar zuen, lan zuzenbideko irakasle titularra da, baina ezin izan da etorri, badakigu batzuetan gauzak sortzen direla, eta aldaketak egin behar direla. Atsegin handiz, Sara de la Rica izango dugu gurekin, eta bere ekarpen benetan interesgarriak izango ditugu. Honetan beraz eskerrik asko, Sara, prestegun zarelako, eta tira, zerbait galtzen denean, beti zerbait irabazen da, ez? Beraz, baliatuko dugu, zuk emango diguzun guztia. Aurkeztuko ditut, gurekin ditugun beste bi hizlariak, eta badakigu gainera ederki ezagutzen dituzuela, eta beraien kurrikulumetan sartuko banintz, orduak emango nituzke. Beraz, ez dut kurrikulum bat irakurreko. Jaime López Cosio, enplegu politiketan aditua da, gai horretan, espezializatuta dago, baina ez da aholkulari hutsa kudeaketa politikoan ere eskarmentua du. Galiziako xuntan izan zen, hain zuzen ere, transferentzien unean kudeatzailea, beraz oso ongi ezagutzen du fenomenoa, bere isurialde guztietatik, eta bada aholkularia hainbat eta hainbat esparrutan. Badakit ere munduko bankuan ere aholkulari gisa lan egiten duzula. Haren azkarretara, denak aurkeztuko ditut eta gero horrela modu jario handiagoko batean hitz egin ahal izango dugu. Haren ondoan esan bezala Iñigo Artetxe, ikertalde aholkularitza taldeko kidea da, kontseilaria zara, okerrez banago, eta parte hartu du hausnarketa prozesuetan, diseinu prozesuetan, administrazio publikoekin, eta gainera maila guztietan, ez da? Lehen Alfonso aipatu du, badugula
arkitektura nahiko komplexua gure erakundeetan, gure maila administratiboetan, inok bertara ezagutu ahal izan du, berak izandako esperientzian. Eta beste malekutan ere lan egin du, eta azkenik, han, Ezkerreko Muturrean, Sara de la Rica dugu, guztiok ederki ezagutzen dugu, ekonomia katedraduna da, Euskal Herriko Unibertsitatean, ikerlari elkartua, nazioko eta nazioarteko zentroetan, Europar Batasunean ere, Europar Batasuneko langabetuen aktibaziorako programan ere parte hartu zuen, eskarmentu zabala, beraz, eta ongi ziurtatutakoa. Ongi, aurkezpenak eginda, orain bai, goazen mamira. Eta bururatu zait, hiruzpalau gairen inguruan hitz egin genezakela. Eba Domaika agertuko da, hor non baitetik, demoraren berri ematera, hemen dago, bai. Kontrolatuta gaude, hemen kronometro ere badaukagu, eta moztu egin beharko dugu, beraz, ea zenbaterainoko denbora dugun. Baina, hausnarketa espezifikoetan sartu baino lehen, eta pai eskatuz mesedez denbora betetzeko, 4-5 minututan azaltzea labur gai hau. Eta gaia bada, enplegu politika publikoak eta legegintza ekintza. Nola hobetu ditzakegu politika publikoak? Ez da nola nahiko erronka, baina pentsatzen dugu, zuek ere lagunduko diguzuela. Aurrera, Jaime. Eskerrik asko berriro ere Eusko Jaurlaritzari gonbidapenagatik Gasteizen egon nintzen, Bilbon ere, beraz ematen du ohikoa bihurtzen ari ezela hemen. Eta atsegin handia da, Eta jada hitz hartu dutenek hitz hartu eta gero, gai honi buruz hitz egitea batira, esan dezake aurrekoak esan duen hori, ez? Horixe da, ez da? Eta, iruditzen zait oso bi legeren adibide on jaso ditugula. Eta badaude, desberdintasunak edo xetasun desberdinak, ez da? Baina ez nahi sartuko horretan, jada azaldu dizkigutelako legeak. Soilik bi hausnarketa, azteko. Lehenik eta behin ulertu behar dugu, hau prozesu bat dela. Nik bere garaian Galiziako lantaldean parte hartu nuen 56. legea egin zenean, 2003koa zen. Eta bate pentsalezak aizu, hori bertan behera uzten ari dira. Zein ongi, ez da? Iruditzen zait, gauzak ulertu behar ditugula prozesu bat bezala. Garai hartan artikulatu egin nahi zen sistema nazionala. Gobernantzaz ari ginen eskumenen banaketaz, arreta hor zegoen eta iruditzen zait nahiko ongi egin zirela gauzak garai hartan. Gero pixkanaka tresnak ezarri ziren, sispea, adibidez, eta baita ere urteko planak, estrategiak eta abarreratzen joan dira. Beraz, lege hura testuinguru horretarako izan zen. Ez du zentzurik legeak mantentzea testuinguru aldatu egin da gaitasuna desbaina dira. Eta baita ere, ulertzen dugu, zerbitzuak operagarriak izan behar direla eta eskagarriak. Hau da, eskatu ahal izateko modukoak. Prestakuntzarekin ere gauza bera egin genezake eta iruditzen zait, orain ni banagola pixka bat abantailazko leku batean, ez da? Eta horregatik uste dut kritikoa izan daitekeela, ez da? Eta esango dut ez dugula amaitu, oraindik ere. Eta harin nintzen erreferentzia batzuk berrikusten, kongresura etorri baino lehen, eta Frantziako 2006ko legea ikusi nuen, Komri lege deritzona, ministroaren abizen hartu zuelako, eta ez nahi sartuko edukietan orain, baina gero Macronen gobernua pixka bat aldatu zuen. Lege horiei begiratuz gero,
ikusten ditugu pista txiki batzuk. Eta ikus dezakegu zer falta zaigun. Eta ez da ni frantziarren aldekoa nahi zenik, baina iruditzen zait behatuta ikus ditzakegula alderdi txiki batzuk erakusten digutenak, hobetu ditzakegula, adibidez, kasu honetan oso argi dago badaudela irizpide batzuk egiaztagarriak direnak. Eta kasu honetan hainbat alderdi arautzen dira, printzipioz ez direnak lotuta egoten enpleguarekin, baina kasu honetan konputatu egiten dute eta kontuan hartzen dira, prestakuntzari dagokionez, eta baita ere arautu egiten ditu, adibidez konexio digitalarekin eta beste metalarekin lotutakoak. Zertara noa? Ez dugula geratu behar gure buruarekin asetuta gauden puntu batean. Ezin dugu, egon jarrera horrekin ez da, segundu batez ere ez da. Iruditzen zait, aurrera egiten jarraitu behar dugula, eta nire aldetik ongi etorriak dira, arauen aldaketak, aurrera pausoak direlako, eta pozik ere indargabetzen badira, jada zarkituta geratu iren hori, baina gero agore sartuko gara, aipatzeko ditugun beste gauzetan. Inigo, zure txanda? Entzundakoaren aurreko lehenengo erreakzio bat egin nahiko nuke. Enplegurako eta enplegu duinerako eskubidea hor daude. Eta iruditzen zait, kontuan izan behar dugula, egiten ditugun ariketak ez direla ariketa fasikoak. Eta hitz egiten dugu eskubideaz, bete beharrez, baina hitz egin behar dugu ere aleginaz, ezta? Eta alegin hori ere subiranoa da, norberak egiten du bere ibilbide profesionala eraikitzeko alegin hori ere. Baina, badago ere dimentsio kolektibo bat, gizabanakoa zarago doana, eta hor sartzen da estatua, eta bere politika aktiboak. Eta nola baita ospatzen dena da, lortu dugula, derrigortasun kolektibo hori, eramatea eskubidera, zuzenbidera. Eta zentzu horretan, iruditzen zait oso eguneratuta dagoela. Baina hau ez da gertatzen inolako aurrekaririk gabe. Lehendik ere zegoen eskari bat, eta arreta jarriko nuke, hain zuzen ere, beste kontzeptu batean. Eta bada, enplegagarritasun errazarena edo adrinarena. Eta guztiok ikusten dugu nola badauden lana dauden tarteak eta langabetua gaudenak. Eta horietan, birziklatu egin beharko dugu, prestatu, trebatu, eta zentzu horretan iruditzen zaite enplegagarritasuna gaur egun likidoa dela, eta zentzu horretan presio handi bat dagoela. Enplegurako eskubide horrekin batera, zerbitzu batzuk egon daitezen, laguntzeko eta agian intentsitate handiago batekin erabili ahal izateko. Esan duzuen bezala, denborak, garaiak, egoerak eragin egiten du nola ulertzen dudan eskubidea bat, eta hortaz nola erabiltzen dudan kasu honetan zerbitzu hau. Eta estatuko legeak, bai Euskadiko aurreproiektuak, nire iritziz, bi funtzio betetzen dituzte. Batetik, eskubide hori eguneratu egiten dute, eta bestetik, baldintza batzuk ezartzen dituzte, bete ahal izateko. Niri iruditzen zen lege batzuk sortzen direla, egitate batzuk bermatzeko, eta beste batzuk badirela, garai bateko esan dezagun berezkoak. Eta hor,
eta une honetan, iruditzen zait bi ariketa egiten ari garela, eta horiek aurrea hartzen diotela. Eta oso ongi datozela mahai gainean ditugun erronketarako. Beraz, eskubidea ulertzen dute, onartzen dute, baina baldintza objektibo batzuk sortzen dituzte, hori gauzatu alizateko eta baliatu alizateko. Uste dut gaur argi geratu zaigula, politika aktiboak eta berrikuntza fusionatzen ari diren bitz direla, ari gara berrikuntza zentro ez, ari gara orientazio zentro ez, estatu mailakoa ere aipatu da ez, eta amaitze aldera. Esango nuke, hemen badagoela berri on bat. Eta berri ona bada, hemen alderdi praktiko hori emateaz gainera, zuzenbideaz eta eskubideaz ari naiz, ari garela baldintza objektibo batzuk ezartzen eta gainerako sistema bat kontuan hartuz egiten ari garela. Ez da proklama huts bat, eta egiten ari garena bada benetan eraldaketa bat politiketan, eraldaketa sakon bat. Zerbitzu publikoak ere eraldatzen ari dirako, enpleguaren kasuan, Euskadin lanbide hobetzenen bitartez, eta ari garela zeharkako irakurketa bat egiten, ez? Jakin da zer nolako muga dauden, sailburuordeak esan duen bezala, baina oso ohartun ekosistema batean gaudenaz, hor badago ere diru sarrera bermatzeko errenta, badaude bestelako politika batzuk eta bestelako politika ekonomiko eta sektorial batzuk ere. Eta hori dira azken batean, enplegua sustatzen eta sortzen laguntzen dutenak ere. Sara? Egunon? Tira, ni nator bankilotik, entzun duzuen bezala beraz ni ez naiz aditua. Legegintza alderdi honetan, zorionez hemen daude adituak, eta saiatuko naiz nire ekarpenak lotuago egoten politika aktiboekin. Iruditzen zaidalako, hor bai sentitzen naizela erosoago. Eta aurrena testu inguru bat eman nahiko nizkieke politika hauei, eta Euskadin enplegu politika aktiboak 21. mende hasieratik aztertu ditugu ez, eta neurri batean pixka bat atzetik joan gara. Horren abantaila da, jadaginda dagoenaz ikas dezakezula. Eta 21. mende hasieran gure auzokoek bazituzten beraien enplegu politika aktiboak aipatuko dituzue eta ezagutuko dituzue. Funtsesko dira orientazioa, bada honen lehenengo oinarrietako bat, hau da jakitea, pertsona horrek zer ezagutza duen, zer gaitasun duen, bigarrena da jakitea prestakuntza beharrikote badagoen, eta hirugarrena da pertsona hori laneratzen saiatzea. Eta hor egon daitezke programa, diru laguntza, kontrataziorako laguntzak, kontratazioarekin lotuta, ez da? 3 fase eta 3 oinarri hori daude politika aktiboetan. 2010-2011an, azterlan batzuk argitaratu zituzten akademiako kide oso izen handiko batzuek, eta pixkat erakusten ziguten zer nolako egoera zegoen Espainian politika aktiboei dagokienez. Espainian hasteko oso gutxi inbertitzen zen politika aktiboetan, gehiago egiten zen pasiboetan, diru laguntzetan, eta bigarrenik ere ikusi zen politika aktiboen barruan batez ere nagusi zirela kontrataziorako laguntzak. Hori, ikuspegi akademikotik behintzat etzen emaitza honen ematen ari zen aukera. Eta ikusi zutena, izan zen 2010ko lehenengo hamarkada horretan, hobekien funtzionatzen zuten politika aktiboak bazirela orientazioarekin lotutakoak, batez ere gaztei zuzendutakoak. Prestakuntzak askotan ez zuen ongi funtzionatzen, eta gero kontratatzeko laguntzen atal horretan ikusi zuten bazagoela zegoela ere berez gertatzen zen bat, ez? Eta ikusi zen askotan merketuta ere etzela aldatzen kontratazioen kopurua. Enprese berdin kontratatuko luketela. 2016-2017 berriro egin zen ebaloketa bat, maila orokor batean, adituen aldetik, ere eta ametsa desberdinak izan ziren kasu honetan nahi. Eta ikusi zen batez ere errezesio unetan,
prestakuntza badela oso eraginkorra alor batzuetan. Beraz, hau ere, itzultzen ari da, aldaketa hauek ere, itzultzen ari dira eta beste eremu batera eramaten ari dira. Kontratazioan oinarritutako laguntza horietatik igarotzen ari gara enplegu politika aktiboago batzuetara. Eta horrek azkenean prestakuntza batera ere eramaten gaitu, Eta lasaitu egiten nahi ikuste adibidez, Gerardok aipatu duen, oso argi dauka zer egin behar den, Gero hori gauzatzea oso zaila gainera, 18 autonomia erkidego gara, transferintutako eskumenekin, eta nahiz eta bide horria osongi bideratuta egon, gero hori ezartzea eta gozatzea zaila da, baina zaila izateak ez dosa nahi amore eman behar dugunik, beraz, amaitzeko lehenengo txandatxo honekin esango nuke orain Euskadin hasi garela, garrantzi handia ematen eraginkortasun handiago bati, eta eraginkortasun horretarako beharrezkoa da orientazio profesionalizatu bat izatea. Jendea oso ongi trebatuta egotea, oso ongi jakitea pertsonek zer gaitasun dituzten eta enpresek zer behar dituzten, eta horrela indartzea benetan lanposturatzeko eraginkorra izango den gaikuntza bat. Horrek ez du esan nahi, bestelako politika pasiboek funtzionatzen ez dutenik, ez funtzionatzen dute, eta lehen aukera ebalatu berri dugu, eta badakigu oso ongi funtzionatu dela. Beraz, nire lehenengo hitzartze honetan azkeneko mezua da, egiten den guztia ebalatu egin behar dela, eskuartza guztiak ebalatu egin behar direla, berrikuntzarako bidea hori delako. Batzuetan gauzak oso ongi pentsatu daude, baina gero ez dute funtzionatzen, eta ez zer gertatzen, egin behar duguna da aldatu, eta ongi funtzionatzen dutenak indartu, besterik ez. Eskerrik asko. Un amplísimo elenco. Tira, gai mordoa jarri duzu mai gainean, ez dakit oso ongi nola bideratu. Hasierako ziurgabetasun hori aitortuta, eta pixka bat esaten duzuenaren arira kontuan izan da gainera mai honetan arreta jarri nahi dugula legegintza ekintza horretan. Pentsatzen dut hemen denok argi dugula, badaudela, sistemak ordenatzen dituzten legea, printzipioak ezartzen dituztenak, eta hori badautela beti hartzailetan efektu bat, eta zenbat eta hobeto pentsatuta egon eredu bat, orduan eta hobeto funtzionatuko du, zenbat eta koordinazio handiagoa, orduan eta emaitza nabariagoak izango ditu, Eta herritarrek arreta hobea jasoko dugu, uste dut horren inguruan zalantzarik ez dugula. Beraz esatea, lege batek baliorik ez duela, ez dela, hemen partekatzen dugun iritzi bat, hemen uste dut gauzak hausnartuago ditugula. Agian izango da, hasierako inpresioa, baina baina hausnartuta ikusten dugu ez dela horrela. Eta gaur goizan aipatu da, nola ez, aipatu da, aurrera egiten ari garela, eredu batean, zeinetan eskubideak individualizatu egiten diren, eta hori funtsezkoa da eskagarria izan dadin, eskubide subjektiboak eskagarriak izan behar direlako. Baina horrez gain, eskubide horren edukia zehaztu egiten du, jende jakin dezan zertarako eskubidea duen. Hori legean ongi ezarrita dago, argi ere noren aurrean dudan eskubide hori beharrezkoa da, eskubidea beti bete beharrekin lotuta daudelako. Beraz garrantzitsua da jakitea, nik nori eskadi ezaiokedan eskubide hori, zeintu diren bermeak, eta hortaz zer egin dezakedan, ez badidate asetzen eskubide hori baliatzeko aukera. Eta azken batean, bada, eska daitekeen posizio juridiko bat sortzea, Euskadiko lege horre proiektua, nire hausnarketaren arabera, lotutago, sarazuk esan bezala, individualizagarria diren eskubide horiekin, eta badirudi gainera hori direla emankorrenak, baina
hor sartzen alda ere plan individual pertsonalizatu hori prestakuntzarekin lotutakoa, ez? Non gaude, nola ikusten duzue? Zuen iritziz, horrek benetan aurrerapen bat ekartzen du. Ezakit, agian asko dago egiteko, norabide egokian goaz, aurreratu duzu pixka zure iritzia, ez da? 3 proposatzen dizu eta hausnarketa hori. Prozesuaren ideia mantenduta, badaude testuinguruan lotutako puntu batzuk, ez da? Enplegagarritasun likidoa hor dago, eta noski testuingurua pixkat bultzatu egiten zaitu. Gauza batera la bestera, jendak ez balu izango beharra, enplegu aldatzeko, ez genuke trantsizio hori proposatu beharko, ez da? Gaur egun beharrezkoa dira trantsizioak egora asko aldatu da azkeneko 2 hamarkada hauetan. Sarak esan bezala, ebaloketak funtsezkoa dira. Ikusi dezakegulako zer funtzionatzen duen eta zerkez, beraz, gauza batzuk behatu behar ditugu eta horren arabera jokatu. Baina, maila juridikoan eta 2 lege proiektu ez ari garenez, nik proposatuko nuke, honako hau. Lehenik eta behin. Estatuko legeak uste dut 10 zerbitzu bermatu proposatzen dituela. Nik 2 talde bereiziko nintuzke. Zerbitzuak irakurriz gero, badira Sarak esan dituenak, ez da? Horiek dira zerbitzuak, eta hori horrela da, Europako esparruan ere. Lanaren erakundaren gomendioetan, eta hainbat izen jar genitzake, baina azkenean bada Sarak esan duen, ez? Ari gara hitz egiten orientazioz, ari gara hitz egiten prestakuntzaz, hori ongi zehaztu beharko dugu. Hitz egiten ari gara, laneratzean laguntzeaz, besteren konturako lanpostuetan, eta horrekin lotuta ere egin beharko da, ekintzailetzarekin lotutako zerbait ez, eta hori estatuko legeak aurre ikusten du. Eta horrez gain, ere, pixua eman behar zaie, enpresen zerbitzuei, beraien baldintzak ere bai duztelako. Eta hor, nik hasi nahiko nuke galdera batekin, Jose Luis Gilek lehen esan duenaren arabera, hauek dira zerbitzuak, ez? Eta hauek ekar dezakete eskagarritasun hori. Besteak ez dira, inbesterainoko zerbitzu bermatu esaten digu, baina tresnak dira esango nuke, ez da, ni beraz, lehenik eta hori aipatu nahiko nuke. Bigarrenik, ez ados ez nagoelako, baizik eta iruditzen zaidalako, hor jarri behar dugula arreta, eta hori delako ere, herritarrak edo enpresak ikusten duena. Zehaztasun hori, alderdi nominalistaz arago, bermatutakoak edo objektu bat diren horretaz arago joan da, arlokoak ez garentzat, agian ez delako hain garrantzitsua edo hain interesgarria, nola gauzatuko da? Lehenik eta behin epeak daude. Arriskatua da, baina bada lorpen bat, baldin eta betetzen badira. Beraz, hor materializatu egiten da, eta Europako pilare sozialarekin bat dator, epeak ezartzen dituela. Avanzando, en ese sentido, es un avance que tiene sentido además que... Eta zentzua du gainera autonomia mailan izatea. Estatuan, hau gero ejekuzio mailan dago. Epeak markatzen dituena ejekutatzen du. Eta segurenez, hori baliagarria da Euskadirako, baina ez Andaluziarako. Para determinar los plazos. Beraz, nik erantzuko nuke gainera, eta Frantziako legera izultzen naiz, elementu batzuk egiten dute herritarrak zerbitzu horien jabe izatea. Ez du zertan izan kontu pertsonalekin. Nik badut kontu pertsonal bat, prestakuntza kontu pertsonala, 120 ordu. Badakit, eskubide hori zehatzemeat zer den. Eta beraz nire eskatzeko gaitasuna egongo da lotuta epeari eta iraupenari. Orientazioan pixka bat komplikatuagoa da, baina evidentziak sor daitezke. Nik eskubidea duk diagnostiko bat izateko, eta bar. Beraz, nik uste dut eraiki egin behar dugula diskurtso bat berria dena denontzat. Hau da, arrautzeko modu hau berria da, tresna hauetatik abiatuta. Hau da, zerbitzuak ondo mugatu zeintzuk diren, zertan oinarritzen diren, zer diren, epeak eta baldintzak ezarri, kualitatiboki zerbitzu horiek emateko. Herritarra jakin dezan zein den espektaktiba, hau da, osasun arloan duten bezala, gizarte zerbitzuetan badakize eskubide duten eta zerrez. Eta gero, tresnak ezarri,
tresna ukigarriak enpresak eta herritarrak ikusteko hori gauzatu egingo dela modu metagarrian. Frantzeko kasuan kontuak deitzen zaio jarduera kontua, prestakuntza kontua, eta bar. Eta niri erreferente erabilgarria. Hau da, zenbagailu bat, ez? Jasotako zerbitzuetan. Inigo, ez dakit, planteamenduak balio dizu, bai. Gogoetarako marko begisa, bai. Ondo irutzen zait, nik partekatzen dut era bat ideia hori. Hau da, hau prozesu bada. Lege proiektu bada. Hau da, horrek ematen digu aurretik gelditzen zaigu ibilbide bat legeri hau garatzeko, eta gero bere garapenean badago ikaskuntza garrantzitsu bat. Hau da, herritarrak eta erakundak ikasi behar dutena. Beraz, zentzu horretan, nik uste dut une interesgarri batean gaudela. Hau da, jauzi esanguratsu baten aurrean. Nik uste dut enplegu politika aktiboak bildu egiten dituztela zerbitzu hauek, eta uste dut erabiltzailetik hasita. Naiz eta birak eta goraberak egon diren, nik uste du baldintzatuta gaudela beren ezarpenean. Hau da, enplegu zerbitzuak ezartzerakoan, politika hauek egiterakoan, bere eraginkortasuna baldintzatuta dago. Hemen ez da bakarrik ideia ona izan daitekela, sarrak esan duen bezala. A veces la idea es buena, pero si el desempeño no es el correcto, pues se convierte. Eta hori bihurtzen da, bihurtu diteke ideia txar batean. Beraz, ikasi duguna da lehenbizi pizgarria kontrataziorako, gero prestakuntzaren alde, orain orientazioa, hau, sistema zientifiko bada, zentsegu eta proba eta porrota. Nik uste dut Gerardo kondo esan duela. Oinarrizko arazoa da, orientatzaileak ditugu, orientazioekin nahi dugu, nik uste dut argi dagoela. Zerbitzu funtsezkoak, nolabait, akonpainamendu prozesuan, orientazioari begira daudela, eta baita ere enpresarekiko hurbiltasuna zein den. Eta, lehendabizi, nolabait, giltza bat baita, akonpainamendu ibilbide bat egiteko errefortzu bat eskaintzeko. Eta bigarrenez, enpresarekiko hurbiltasuna, enplegu politika aktiboak pertsonak jartzen dira hor behar bati erantzuteko modu lehiakorrean. Eta nik uste dut hori argi dugula. Baina uste dut proklama horretatik aurrera arrakastatxua izan daitekela eta eraman egin daitekela aplikazio konkretura. Baita ere pertsona funtzionarioek nola eramango duten aurrera eta erakundek nola eramango duten aurrera eta horrek garamatza zerbitzuen publikoen erreformara. Hauzi nagusi gisa. Duda de eso, antes de darte la palabra, Sara, no... Ez daukat inolako zalantzarik horrekin, hitzamen aurretik, Sara. Norbaitik parte hartu du lehen, eta esan du, eta oso arrazonagarria iruditu zait. Batzuetan, ikuspegi juridikotik gutxi egiten dugula. Niri, erabiltzaile batek esan dezake, nik eskubidea daukazuk ni orientatzeko, eta plan bat niri egiteko, plan pertsonalizatu bat. Baina ez nago ados orientazioarekin, ez zuk egin didazun diagnostikoarekin eta proposatu didazun planarekin. Baina hala ere formalki obligazioa beteta dago. Beraz, begibistakoa da, iruditzen zait, ikuspegi hori sartzea oso egokia iruditzen zait. Hemen kontu ez da bakarrik eskubideak egotea, eskubide formalak eta sustantiboak ere. Galdatu daitezkenak, baina eduki bat izan behar dute. Eta ikuspegi horretatik noski. Eta bukatzeagatik obligazioen gaia atera duzu. Hau da, irakasleek ondo azaldu digutu zein den eremu pribatuen obligazioak, eskubide eta obligazioak erreziprokoak dira. Bat niretzate eskubide dena zuretzate obligazioa da. Eta hemen, elege aurre proiektuan logika hori aplikatzen da, nik espero dudan horretaraino. Zuk ez baituzu zure obligazioak betetzen, ezin didazu eskatu nire obligazioak betetzeko. Beraz, zure eskubidea ezak aldagarria orduan. Eta nik uste dut argi euki beharko gerukera eta lagundu egiten dutela.
eta arazoa kokatu egiten dutela. Azken batean, politiken eraginkortasuna dago jokoan. Beraz, pilota itzultzen dizut, Sara. Niri gustatuko litzaidake pixka bat sakontzea gogoeta horretan. Ze politika aktiboa, kontzeptu multidimensionala da. ¿no? ¿Dónde tenemos que incidir? Ya nos lo has dicho. Esan diguzu jadanik. Eta gogoeta tekniko-zientifikoak ere egin dira, baina ardatza, prestakuntzaren ardatza hor dago, orientazioaren ardatza. Bai, bueno, pixkat, zure galderari erantzunez, pixka bat sakonduko dut esan denaren gainean. Hau da, egitura hau, ibilbide bat non hasten da diagnostiko batekin, diagnostikoa datorren pertsonarentzat ziurra asmatzen duena. Eta oso komplikatua da egitea. Nik uste du zentzu horretan, adimen artifizialak, Gerardo komendatu duen bezala lagunduko digula. Ze, orientatzaileak ez dute agatxo magiko bat. Hau da, orientatzaileak, enplegu eskatzailea orientatzen duena, bere kurrikuluma ikusten du, pertsona horrekin hitz egiten du, zentzuk diren indarguneak, lehentasunak, non sentitzen den hobeto. Baina gainera, hori merkatuarekin elkartu egin behar du. Ez da, on erraza detektatzea pertsona horrek benetan zer egin dezaken hobekien, eta ez da errez ulertzen non. Eta beraz hor, behar da, adimen artifizial berri hori lagundu egingo diguna orientatzen dutenari jakitea nondik doan merkatua. Eta zentzu horretan, eskubidez eta konpromisoa hitz egiten dugunean, nik uste dut pertsona bat, zerbitzu publiko batera joaten denean, nahi duena, benetan da, norbaitek laguntzea ikustea nola sartu merkatuan. Eta zentzu horretan, orientatzaileak nik uste dut planteatu egin behar duela menu antzeko bat, ez dago bakarrik irteera bat. Aukera asko daude, eta esaten dizute, bueno, zuk eukidezakezu irteera bizkor bat, baina behar bada baldintza hauekin. Baldintza isa hauekin. Eta horrek eskatu dezake prestakuntza laburren bat. Baina esken diezazuket, ibilbide luzeago izan dezaken zerbait. Eta prestakuntza luzeago eskatzen duena, baina horrek eramazaitzake beste enplegu mota honetara. Eta beste enplegu mota hori, zure orientatzaileak saiatzen da zu bideratzen, baina eskaritik etorri behar du, zuk ezagutzen duzunetik enpresen arloan. Horregatik, konpromiso horrek izan behar du oso egokia Alfonso komentatu duen bezala akordio bat. Hau da, ara doan pertsonak nahi du la merkatuan sartu eta azkenean, baloratu ondoren hainbat menu, akordio bat egongo da. Eta hartan, zuk hitzartzen duzu ibilbide bat, egoera pertsonala, profesionala, gaitasunak baloratuz eta orientatzaileak esango dit merkatuak zer ematen duen. Bi elementu funtsezko daude. Ni askotan, eta ez da, bueno, nik ez dakit legez iburuz zer. Ez da naizela filo legez, baina beti tentaldia itzaten du. Gauza bada paperean dagona, eta beste gauza bada nola ezartzen den. Aurre proiektu hau eraginkorra izan dadin behar dira niretzat bi elementu. Que el ciudadano se lo cree. Herritarrak sinestea, eskubide hori baduela, eta jo dezakela enplegu zerbitzutara, eta modu jakin batean jokatuko dutela. Eta denbora gehiagi daramagu zerbitzu enpleguak langabeen erregistra huts izan dela. Eta esaten zutena bakarriz diru laguntza merezi zenuen. Baina lege honek nahi duena, bilatzen duena oso handia da. Ni zerbitzu enplegu batera noizenean, izango da, hau, eta nik eskubide hori dut, eta hori lehenengo puntua. Eta bigarrenez, enpresek ulertu behar dute, enplegu zerbitzu publikoa, ente erakunde bada, ni ara joaten naiz nire beharrak komentatzera, eta lagundu egingo didate aurkitzen behar ditudan pertsona. Eta enpresek ere sinetxe egin behar dute zerbitzuan. Eta hor, berriz ere, erronka handia dugu. Beraz, lege honek funtzionatu dezan, horretaz gainera, bi hanka hauek ezinbestekoak dira. Bestela, ez du funtzionatuko. Oso ondo. Bai, bueno, irikita dago, beraz, ez da bai da. Eta parte hartu nahi duzuenean, nik, bueno, legez hitz egitean, gogoratu naiz Escobar profesorak esaten duena. Hau da, juristaren kezka hori, gauza bat paperak esaten duena eta besteak errealitatea. Hori da teoria eta hori da praxisa. Erronka handia da. Hau da, papera eta realitateak bat egin behar dutela, hori da, ez asmoa. Ezak zerbait gehiago erantzi nahi duzuen, nik uste dut
pixka bat sarrak esan duenaren aritik, gu orain gogo eta kulturalagoa bat egingo dut, baina pertsonen kudeaketan oso zerreta dagoen zerbait epatuko dut. Hau da, azken urteetan pasa gara kontrol kultura batetik kontzientzia kultura batera. Honi buruz nahi duzuena, ez da betu dezakegu, baina hori da lan harremanen oinarria. Laburbilduz azken urteetan gertatu dena. Esan dezaket, nire jefea ez da olakoa. Ni ez nago kasuistika horretan. Baina salbuespen bat izaten hasten da, bai. Eta hori horrela balin bada, enplegu zerbitzu publikoetan hori ere gertatu da. Pasa gara kudeaketa kontrol kudeaketa batetik, oinarrituta batez ere jarraipenean eta aurrez aurreko tasunean, prestazioetan, eta bar. Baina pasatu gara hortik baliorantzira eman nahi izatera. Hau da aldaketa. Eta horrek zerbitzu eredu batera garamatza. Hori da eredu batera garamatzana. Zerbitzu eredua zertan oinarritzen da azken batean. Oinarritzen da noski, behar bat dago, eta norbaitek konpondu egiten du zati batean edo osorik izan gaitezen errealista. Ez beti 100%. Eta administrazio publikoarekiko harremanetan baitugu referente batzuk, Gerardok esan ditu. Hau da, osasun zerbitzua dugu, gizarte zerbitzuak ditugu. Zertan oinarritzen da harremana? Horrek esan nahi du beti ados egongo nezela nire medikuak esaten duenarekin? Ez, batzuetan interneten begiratuko dut. Baina konfiantza harreman badago, ikusten da puntu zentra bat dagoela. Guk asko zaindu dugu osasun arloa. Ez bakarrik eskala batean. Asko zere elementu gehiago baita daude. Eta inguruan diagnostiko sistema bat du oso potentea. Batzuetan protokolo oso zorrotzak daude. Eta horregatik hain zuzen ere hartzen dugu esaten diguna. Naiz eta bizia jokoan jarri horregatik. Hori da osasun sistema baten oinarria. Pertsonaren kualifikazioa ematen duena. Eta gero jakin modu zorrotzean mekanismo batzuen bidez eta konfiantza harreman noski. Hori egiteko enplegu zerbitzu publikoetan ados nago. Lehendabizi kualifikazioa. Eta gero tresnak. Nik, ez dago denborari tresnei buruz hitz egiteko. Adimen artifiziala, badago tresna bat. Hori buruz hitz egingo dugu aurrerago ez dugu denborarik, baina hori da funtsezkoa. Baina funtsezkoena da egia ezatzeko hori ondo dagoen edo ez da ebaluazioa. Azkenean, beti gongo dira kontrol mugarriak. Beti egia ezatu beharko dugu aldean behin. Horrek funtzionatzen duela behar bezala. Eta ohitu behar dugu ikustera kudeaketa dinamika eta trazagarritasunak elementu ebaluatzaile bat izan behar duela. Eta denok horren mende gaudela. Hau da, honek funtzionatu du edo ez. Horrengoan beste modu batean egingo dut osasuna nean ere horrela da. Eta azken gogoeta bat. Hitza eman aurretik. Enplegua horren komplexua da, ezin da ikusi konpartimentu isolatu gisa. Euskal Legean erreferentzia asko egiten zaizkio babesari, gizarte zerbitzuei, baita ere enpleguaren aurreko faktore batzuei. Hori da ikuspegi zuzena, hau da, ikuspegi holistikoa. Ze bestela, azkenean, espektatibak sortuko ditugu, azkenean frustragarriak izango direnak. Pertsona horrek izango ditzake beste arazo batzuk, edo ez eszeptizismoa baizik eta errealismoz bigratu diezaioke eraginkortasunari zerbitzuetan. Inigo. Uste dut konfiantza dela paradigma berri bat. Baita ere lan garapenean denok bizi izan dugu pandemian. Denok bagenekien gure obligazioekin bete behar genituela, naiz eta ez ikusi gure etxeetan gundelako. Hau da, pixka bat lurrera jaizteagatik. Lan arloan bizipen bada, hau da, urrunetik lan egin dugun guztiak bizi izan dugu. Eta konpromisoa da balioa sortzea. Beraz, kultur aldaketak ere iritsi behar da zerbitzu publikoen organizazioetara. Eta uste dut, elkar ulertze berria hau, diagnostiko hau, plan propioa, arreta espezializatua, diagnostikoa, nik uste dut oso baliozkoa dela. Eta ideia batetik abiatzen da, elementu batzuetan ados egongo gara edo ez, baina hau honek jarrera defentsiboak sor ditzake.
Hau da, planteamendu hauek egiten dituzten nen artean, eta asumitu behar dutenak diagnostiko hori, akompainamendu hori, orientazio hori, eta esaten dutenak. Reklamazioak egon daitezke. Berbada esaten dute, bere eskubidea ez dela asetzen. Normala da, beldurrak eta egotea. Normala da, jarrera defentsiboak egotea, eta uste dut erronketako bat izango dela, aldaketa kultural bat sartzea, honetan guztian, zerbitzu publikoan, eta berriro hori insistituko dut, gauza bada lege aldarrikapena, eta beste gauza bada nola gauzatzen den enplegu zerbitzu publiko guztietan, badira ere, gai, orokorrak ere pixka bat, uzkur gaude danak ebaluazioaren aurrean, ez? Eta alderdi askotan, adibidez, funtzionarioen kultura, baita ere ze kontraste dagoen zuk egiten duzunaren artean, eta emaitzen artean, eta bar. Eta bi gauza. Me parece muy bien la cultura de la confianza, me gusta mucho. Asko gustatzen zait konfiantzaren kultura, eta paradigmak hori izan behar du. Pixka bat gelditu zait, zintzilik, konfiantza ez dela zerutik erortzen den zerbait, ez da opari bat, naturak oparitzen duen zerbait, eta konfiantza landu egin behar da, konfiantza pizgarritu egin behar da, eta bar noski zuk eskertuko nizuke pixka bat, zue kontatzea nola pizgarritzen den konfiantza. Eta begi bistakoa den gauza bat ikusita, hau da, ebaluazio objektua zein den konsiderazio kualitatiboa. Sarak neurtua du. Sarak neurtu egiten du. Hau da, gidoi aldatu didazu. Nola neurtzen da konfiantza? Pixkatola modu laburbilduan. Que la confianza se genera, pero realmente se generará confianza en tanto... Konfiantza sortzen da, ez dezagun astu, enpresak hor daudela. Oda, bai enpresak eta bai pertsonak ikusten dutenean, hain zuzen ere, orientazio mota ematen zaiena behar bezalakoa dela. Eta horretarako, orientatzailea jakin behar du zerk funtzionatzen duen eta zerk ez. Eta horretarako, behar da ebaluazioa, Gerardoak esan duen bezala, hartu behar dira hainbat pertsona, ebaluazio batetik pasatzen direnak, tratamendu taldea duzena, eta beste pertsona batzuk oso antzekoak dira, baina ez dira pasatzen ebaluazio horretatik. Eta identifikatu egiten duzu, zehatz-mehatz, ea programa horrek izan duen inpaktu bat bilatzen zenuen helburu horretan. Eta neurtzeko ondo inpaktua programa jakin batean, hauxe egin behar da. Eta ez dira beste gauza batzuk egin behar. Beste gauza batzuk oso erabilgarriak dira, baloratzeko, gogobetetasuna, betetzen maila, baloratzeko, baina inpaktua baloratzeko teknika batzuk erabat kontrastatuta daude, eta azkenean lanbide ari da orain aurrera eramaten. Ebaluazio mota hau. Beraz, sena parametro teknikoetan. Konfiantza neurtze baino gehiago neurtu konfiantzaren motivazioa. Sí, se ha entendido, sí, correcto. Bueno, nos vamos acercando. Urbitzen ari gara, amaierara. Ya estoy un poco inquieto por la aparición, pero no me dices, Sara, que cuando eso deje de estar en rojo es cuando estamos ya en una... Eta hori gorrian izagonean. Bueno, todavía tenemos un... Igual nos quita el micrófono. Igual mikrofonak itzaltzen digute, kontu zibili beharko dugu, nahi. Bazeon telebista programa bat, ez? Mikrofona jetxiten zena, ez? Agian hori egingo digute ere, hemen desaktibatu. Bai, badago gai bat, eta baina galdetu egin behar dizuet, bai ala bai. Hau da, landu nahi nuke. Eta lotuta dago Jaimek esan duenarekin, enplegua ezin da pentsatu edo tratatu modu isolatu batean. Hau da, zeharkakotasuna da kontzeptu handietako bat dena lotuta dago. Horrekin lotuta, eta aitortuz, bate esaten balin gaute, irakaslek esan dutenean zuk duzu, lanerako eskubidea, eta aitortuta dago Konstituzio Espainiarrean. Ez aurretiko tituluan, ez lehen kapituluan, baina bai eskubide bada. Herritarren eskubidea. Hori, eta orain arago joan nahi dugu. Ez bakarrik bermatu behar da enplegua. Baizik eta behar dugu benetako enplegu kalitatezkoa. Nik badakit kalitatea zer den ere, bai, noski badakit gauza batzuk, ikasi genituen gauza batzuk, Maslowen piramidori, ez? Lehenbizi oinarrizkoa, da. Bermatua izan,
jatekoa. Gero, elementu gehigarri batzuk daude, gogotasuna, aurrerapen pertsonala, eta bar. Noski, ematen du argi dugula, ezin diogula uko egin dimentsio kualitatiboari. Hau da, lantzen ditugunean enplegu politikak. Hau da, baina nola egiten da? Hau da, ez dut erantzun itxi bada, baina epista batzuk nahi ditut. Bideo honetik algoaz, esate baterako, bueno, ñabardura bat, bueno, ez zuzenketa, ez, debekatu dago, ez, ñabardura bada, bada. Hau da, eskubidea eta obligazioa, bai, egia da, bai. Nik uste dut hori prozesuaren parte dela. Hitz egiten dugunean bilakaeraz begibistan dago. Exigentziak zentzu guztietan, lan baldintzak adibidez, kontuan hartzen ditugunean, hori prozesuaren parte da. Beraz, adibide gisa jarri dut, Frantziako legea, Alemaniako ere arditza genezake. Eta beraz, exigentzia maila altuagoekin. Beraz, uste dut hori funtsezkoa dela, eta hitzarmen sozialaren barruan dago, jakiteko non dagoen kalitatearen elementu zentrala lan baldintzetan oro har. Baina baita ere interesatzen zait alderdi kualitatiboa eta zerbitzuaren prestaziora itzutzen naiz, ze ez da operatzaile bakarra enplegu zerbitzu publikoa. Tokiko administrazioak balioare eransten dute, beste elementu batzuk ulertzen dituzte, lurraldetasuna, sektore pribatuak. Egiten ditu orientazio jarduerak, dituzte mekanismoak, beraz, uste dut horrek laguntzen digula, hobetzen zerbitzuaren prestazioa, eta kalitatea ez bakarrik enpleguan, baizik eta ematen dugun zerbitzua hobea izan dadin. Hau da, zerbitzuak zuzenago jardun dezan enpleguaren kalitatean. Eta elementu horrek komplexutasun handiagoa du. Hori esan nahi nuen. Bueno, hori oso laburra izango naiz. Nik uste dut soluzioa dela, sendotu egin behar dugu lankidetza pribatu publikoa. Eta zerbitzuak elkarrekiten duenean enpresekin, beharrak detektatzen dituenean hor gaude prozesuetan gero kontratazioak izan daitezen kalitatezkoak. Eta hori da guk jarraitu beharreko bidea. Gero ez du balio edozein kontratazio. Kalitatezkoa izan behar du. Eta horretarako beharrezkoa da enplegu zerbitzu publikoarentzat enpresa berenetako bezeroa izatea. Nontzuk zerbitzu bat eskaintzen diozu, baina gero logikoki eskatu egiten duzu hortik joar dadin kalitatea. Konfiantza zirkuluan sartzeko, ze funtsezkoa da. Inigo, nik uste dut kontziente izan behar dugula. Asmo neurritxuek ez dute kalitatea sortzen enpleguan. Modu zuzenean. Nik uste dut marko bat badagoela politika definitzeko orduan. Aurre proiektu honetan. Euskal Herriaren kasuan, enplegu politikak, ekimenak bultzatzen ditu, ez bakarrik enplegu arloan. Eta horrela eraginkor egiten dugu enplegu duinerako eskubidea. Hau da, kontzeptua dago politikan bertan. Nik uste dut, zerbitzu hauek eskaintzeko orduan, nik uste dut enpleguaren aldeko apustua izan behar du. Enplegu duina izango da, edo bestela ez da enplegua. Eta itzale esparruan ere horrela gelitu da geria. Nik uste du zerbitzu hauek guztiak betetzen dutela bere eginkizuna, bai pertsonenganako, bai enpresarekiko. Hau da, zerbitzu hauek guztiak ematen direnean enplegu duen gisa, horrek bideratu egingo du pedagogiara eta baita ere enplegu duina sortzeko orduan. Baina, hortik harago, uste dut badagoela alderdi gogorrago bat enplegua sortzean, ohituta gaude lotzea lan harremanekin, baita ere erregulazio kolektiboarekin. Eta arlo horietan tradizionalki manejatu diren aldaera gakoak ordainsarietara bideratuta daude eta baita ere ze lan kantitate egiten den edo zenbat ordu lan egiten diren. Baina inposatzen ari da
begirada bat non enpleguaren kalitateak erakusten ditu beste hainbat dimentsio. Berbada biguinagoak, komplexuagoak direnak sartzen esparru horretan. Esparru arautzaile horretan, baina etorkizuneko ariketa da pixka bat zubiak eraikitzea zentzu horretan enplegu politiken artean eta baita ere zerikusia dutenak lanarekin zuzenean. Horrela bilduak egon daitezen. Hor, zerbait esatearren, bere gobernantza esparruan dago elkarrizketa sozialaren maila. Zubia dena bi munduen artean eta zentzu horretan aberaztu egin dezaketenak kalitatea enpleguan. Eta segundotxo bat, usten badidazu horrek, ondorioa du araudietan. Hasierara itzultzeko. Aurten, estatuan 4 prozesu legegile eramaten ari dira horrean. Hasiera urtekoa, gero dator prestakuntza lege organikoa lanbide heziketan, enplegu legea, eta etorkizuneko lege bat prestakuntza lanean. Eta legeri autonomiko ez gain. Frantzian bakarrik gorputz normatiboa bakarrean dago, hau da, lotu egiten du lan harremanak enpleguarekin. Eta nik uste du prozesu hori integrazio badela non ikusten den modu eraginkorragoan eta kohesionatuagoa lan egitekela. Nik uste dut amaitu dugula gure denbora, baina ez dakit. Ez dakit, bai, bukatu dugu, bai. Gauzatxo bat bakarrik. Eskerrak eman nire kidei, mailan dauden kidei. Bueno, Iñigok esan du, duina, enplegua izango da duina, edo ez da izango. Eta nik uste du gaudela polarizazio jarrera batean, dualizazio batean. Mikel Landabasok esan du, eta oso arriskutsua du. Disolvente oso handia da kohesioan, eta hori bai dela mehatxu bat, ez bakarrik agerian dagoena baizik eta berdintasun estandaretan eta kohesioan, ez dezagun ahaztu ze enplegu asko egongo da polo batean, babes handia eta atentzio handia beharko duena. Nire aldetik hementxe. Bai, orain galderentzako txanda dugu nahi dutenentzat. Bai, hor badago galdera bat eskua altxata, eta hor beste esku bat. Que bien, ya al final de la mañana siempre se anima la gente. Beti goiza amaitzean jende animatu egiten da. Gerardo, bai, oso ondo, galderak daude. Orain, galdera zailak, lanbideko jendearen galderak hemen Gerardo, ze hurbilago zaude. Bai, oso azkar, Jaime aprobetxatu ze niri pasatu intzait, eta zuk oso ondo ezagutzen duzu. Ze itzikin behar da, kostu unitarioa, zerbitzu bermatua, oso garrantzitsua da prezioa jartzea zuzenbide eskubide subjektibo ez jakiteko zeri buruz ari garen hizketan. Jakinda ez dela oso egokia hori egitea. Balioa baina prezio baina gehiago. Importante. Ez nuen nahi gaia arantzatxua delako, baina hau ez da doakoa, azkenean. Eta duela denbora pixka bat, uste dut horreko krisitik eratorritako zerbait dela, Eta hau gainera, Ogasun Ministerioak bultzatutako metodologia batekin du zerikusia. Eta CP enplegu zerbitzu guztiekin batera ari da azterlan bat egiten. Bilatzen delako arrazoizko emaitza bat lortza soilik langileen kostari dagokionez, baizik eta baita ere bigarren kapituluari dagokionez, ez da osa bera Madrilgo da Bartzelonako erdigunea edo Andaluziako herri bateko bulego bat. Noski, hau bada erreferente oso garrantzitsu bat, eta gainera beharrak aurre ikusteko aukera ematen digu ere. Ez soilik kostua aurre ikusteko, baizik eta baita ere jakiteko zer beharko dugun legea betetzeko. Eta eskubide subjektiboa zarago, horrek eskatzen du ere gaitasun bat edukitzea beharrezko baliabideak izateko. Eta hori ikusi dugu, mendekotasun legearekin, eta hor zer nolako puntu kritiko egon zen legeen garapenean. Badaukagu, bilera bat aurre ikusita, autonomia erkidegoekin lehenengo balorazioa aztertzeko, Europar Batasunak ezartzen ditu epeak, zuk zeuk esan duzun bezala.
Eta bai, hori kontuan hartu behar dugu, ez nuen aztuta baina ez duen sartu nahi horretan, ez jartzeko arreta ere ez kostuan. Badago galdera gehiago, baina gogorazi nahi dizuegu ere galderak egin ditzakezuela online ere, aplikazioaren bitartez. Eta hemen dugu ere, sailburu ordea inork zalantzaren bat, baldin badu, edo zerbaitetan sakondu nahi badu, orain da Bueno, a mí me estáis alegrando mucho los oídos en general. Bai, niretzat harrigarria da ere pixka batez, eta entzutea orientazioaren profesionalizazioaz, hitz egitea, enpresez hitz egin behar dugula, profesionala behar ditugula, prospekzioan. Eta hori niretzat bada, harrigarria eta atsegina, baina zerbait botatzen dut faltan. Legegintza ekintzez ari garenean, ere, ari garelako zerbitzuen egituraz. Eta osasungintzan denok dakigu, medikoak egon behar direla, hori ez da zalantzan jartzen. Eta hezkuntzan irakaslea, baina hemen, enplegu zerbitzuan, orientazioaren, profesionalizazioarena, zer nahi duzu esatea. Baina niretzat, barregarria da. Eta prospekzioa, tira, bada, iaia, adituentzat, ez? Eta kontuan izan behar dugu, gainera, hori hor dagoela, ez da? Función pública, pero no ha venido. Bai, funtzio publikoa, baina ez etorri, ez da? ¿Dónde está función pública? Aquí, Que conteste. Alfonso Gurpegi. Non dago? Lanbidek, aurten, 70 piku pertsona gehiago ditu. 79, 79 gehiago, ez da? Zuzentzen diate. Eta 72 daude, ez da? Eta badakigu, lege hau ez dela ezertarako iritsiko, ez badugu ongi neurtzen zer behar ditugun eta nola aplikatu dezakegun legea. Eta dimentsionamendua izan behar da enplegu sistemarena. Hor sartu behar direlako enpleguaren arloan lan egite duten guztiak. Toki administraziotik, behargintzak, garapen agentziak, hori guztiak hor sartzen dira. Eta badakizuenez, horiek legean sartzen dira, eta badira ere zerbitzu publikoak, Beraz, horiek ere kontuan hartu behar ditugu, eta funtzio publikoarekin noski borrokatu beharra dago, baina iruditzen zait zur jokatu behar dugula. Zur beharrak zehazteko, eta baliabide publiko guztiak ongi baliatzeko, ez da? Askotan gaur egun gobernuaren aurrekontuan eta beste aurrekontu batzuetan ere kontuan hartu beharko dugu hori, baina baita ere, iruditzen zait, beharrezko dela dimentsionamendua eta profesionalizazioa. Lo he señalado muy rápidamente. Eta profesionalizazioari dagokionez ere, eta Gerardok aipatutakoarekin lotuta, eta agentzia bihurtze horrekin lotuta, gure apostua bada ente publiko bihurtzea. Ez irudia asko gustatzen zaigulako edo bata edo bestean nahiago dulako, ez baizik eta ulertzen dugulako horrela, egingarriagoa, errazagoa dela, lantzea eta zaintzea. Profesionaltze hori, profesionalena. Eta barkatu errepikatzea, gaur egun funtzio publikoan zailtasuna ditugulako ere, ia eskala ospetsu horiek zartzeko, ez direlako existitzen, ez da? Baina izu beharrezkoak dira. Eta arauek esparru bat jartzen digute, abiapuntu bat jartzen digute, baina esan duzu ere, ez da? Prozesua da. Eta egin genuen iaz, diagnostiko parte atzaile bat, eta esaten zenuten, ez? Eta esaten genuen tarta, pusketaz pusketa jan behar dugula.
noski seriotasun osoz, modu zuhur batean, konfiantza sortuz, eta frogatuz benetan balio dugula, gure eginkizun horiek betetzeko, eta aurrera egiteko azken batean. Bai, altxa du eskuare Javierrek. Azkeneko bi galderak, oso berandu gabiltzalako. Arratsaldeon, Extremaduratik nator, eta guztiz ados esan denarekin. Eta guk bai dugula berariazko espezialitate bat, eta horrela, saiesten dugu ies hori, ez da, Gerardok aipatu duena. Baina baita ere, badago beste zerbait niretzat ere kezkagarria dena. Eta nire iritziz, orientadoreak diagnostiko bat egiten du, ez da? Enplegarritasun faltaren, gaixotasun horren inguruan. Diagnostikoa eta errezeta egiten dizkigu. Eta arazo askotan da, botika bila joaten garenean, botikarik ezagoela. Eta orduan gaixo bat zegu sendatzen. Eta errealitate hori ikusten dugu, prestakuntzarekin lotuta. Adibidez, prestakuntza, uste dut nahiko orokortua dela, ikusten dugulako ere, ez arautua ere, ez dela agian hain zurruna, baina oraindik ere ez dela egokitzen benetako beharraetara. Eta zertarako izan, ongi trebatutako pertsonak gero emango dizkiguten errezeta horiek, ez badute izango, jarraipen bat ez badire izango, aplikatzekoak. Beraz, hor iruditzen zait oraindik ere aurrera pauso ugari dugula emateko. Bai, ez da denak horrela egiten ari gara, baietz buruarekin, ez da? Zara, bai, ez, nik soilik esatea, bai, zuzen ere, horregatik ematen den informazioa, ematen den errezeta, egon behar dela oso ongi lotuta merkatuko beharrekin. Eta ulertzen dut, ezin dela izan profil zehatz bat kasu guztietarako. Baina lortzen badugu enpresak etengabe joatea enplegu zerbitzu publikotara beharrak antzen bateko, orduan arrakastarako aukerak handiagoak izango dira, ezta? Eta errezeta existituko da, ezta? Eta horrela, azkenean lortuko duzu, ezta? Enplegua erabiltzen duzunean errezeta hori, ezta? Botika hori eskatzen duzunean, ez? Horregatik niretzat da garrantzitsua merkatuaren beharrekin etengabeko harreman bat izatea. Bai, gauzatxo bat. Zerbitzu publikoak alderatzen baditugu, eta ikusten badugu nola ebatzen duten hau, ikus dezakegu zerbitzu publiko batean, zure adibidea jarraituta, farmaziara ez joateko, gorde egiten dituztela botika batzuk, eta zuzenean ematen dizkietela jarraitzen diazu, ez, arrazoi bidea. Eta ez zuzen ere, eskumenekin lotutako horiek, dira enplegarritasunarekin lotuen daudenak, ez da? Zerkako gaitasunak ere, edo gaitasunak oso modu sinplean azaltzen ari naiz, Ez da horrela, zehazki, baina tira, noski, horre bidali behar den lekura, eta egongo denaren esku. Pixka bat antolatzearren ere ez da hori, ez? Eta baude elementu batzuk gakoak direnak, eta hor dago, orientatzailearen profila, eta bere egitekoak, baina gero badaude ere bere prozesuak, zer prozesu pilotatzen ditu. Horretarako beste egun oso bat beharko genuke. Azkeneko galdera, zorionak zuen ideiengatik gustatu zaizki prozesua, politika aktiboak, enpresetan pentsatzea, eta zuen iritziz politika aktiboek badute zer esanik? Negoziazio kolektiboan, alusioengatik, ez? Tira, nik esango nuke baietz, biztan dela, baietz. Eta enplegu politiken dimentsio estrategiko bat baldin bada prestakuntza, lerrokatuta egotea enpresen beharrekin uste dut hor negoziazio kolektiboak zer esan
handia duela. Baina badaude erronka batzuk zailak direnak, konplexua, guk ere ez ezin dugu deitu funtzio publikora eta lakitxo, ez guk ere tresna behar ditugu, guk ere prestakuntza behar dugu, baina bai, noski, biztan da. Eta bestetik, benetan uste badugu, enplegu duin bat eta kalitateko bat ezinbestekoa dela, eta badela enplegu bat izateko eta mantentzeko funtsezko elementua, hor, negoziazio kolektiboa ezinbestekoa da ere. Beraz, nire iritziz, bai, zalantzari gabe, ziurgabetasun handiagoa dut nola eta noiz egite horretan, baina bai. Bai, oso labur. Bai, niri zerbitzuen kostorekin bezala gertatzen zait, ez nuen hemen sartu nahi, baina tira. Frantziako legea aipatu danean, inbatean horregatik aipatzen nuen, ez? Ikusten dugu, eta badaukagu dola gutxiko adibide bat, osongi landutakoa. Alderdi normatiboa gutxieneko baldintza batzuk ezartzen ditu. Eta negoziazio kolektiboaren mende uzten du horien garapena. Hau da, berariaz egiten du legeak hori, ez? Esaten du, onaino markatuko dugu, baina horrekin egiten duena da, hori egiten du, ezakite, alderdi kualitatiboagoetan, ez du sartu nahi ere ez orain testuan, baina legeak berak bultzatzen du. Negoziazio kolektibo hori gutxieneko batzuk ezartzen ditu, eta gainera, beraien legea, bada lanarena, negoziazio kolektiborena, eta bide profesionalena. Bertan ezartzen du nola eta zer eragileekin egingo den, batzorde paritarioak ezartzen dira, beraz ez da ohiko agian esparrua, baizik eta beraria sortutakoa ere, funtzio hauetarako. Eta... Es decir, hay camino. La respuesta es obviamente... Eta, bai, horrela, animatuko gara denak, oso labur izan behar du, ze bestela... Katerina hemen eman barko gonbidatu ze ja berandutzen ari da. Ze gainera Pakok pixka bat bukatzeko eskatu dit hitza. Bai, ez besterik gabe. Egia estatzen duen mikrofonoa, mesedez, bai, etzai oso ondo entzuten, eskerrik asko. Poco ahí. No, constato que estoy completamente... Era bat ados nago, lehen nolabait esan dugu... esparru bat dagoela enplegu kalitatean eta aberastu dezakena lerro horretan, negoziazio kolektiboan, eta nik bai jaso nahi nuen, lehen esan diguten ari buruz. Nik uste dut behar bada oso optimistak izan garela. Azken hamarkadetan, politika aktiboetan, prestakuntzari dagokionez, nolabaiteko enpeinu bat egon da, prestakuntza inpaketatzeko jarduera ziurtagarrien inguruan, eta ikusi duguna gargoizean, eta esparru ponentzia. Ebaluazio oso azkardoaz gauzak eta edozen saiakera txarra da, beraz joan behar dugu gaitasunetara, askoz ere harinagoak eta gai izango direnak erantzuten. Hori berez beste mundua da, eta ez da baidan, beraz, hortxe uzten dut. Txalo bero bat, denontzat, Tomas Arreta, Jaime López Cosío, Iñigo Artetxe eta Sara de la Rica. Gracias. Que son las 2:25. Eta ordu 2:25 dira, eta ja amaitzeko ordua da. Gaurkoz bukatzeko saiatuko naiz, gaur hemen entzundako guztia labur biltzen, baina labur, Hemos estado viendo en esta jornada. Gaur jardunaldi honetan hitz egin dugu enplegua kohesio sozialerako tresna bada, erakundeen eginkizuna dela Idoia Mendiak esan duguna. Ezin dute kudeatzaile hutsak izan. Ausartu egin behar dute Mikel Landabaso, errepasatu ditu. Digital El Verde, y ha pedido a las... Eta erakundei eskatu die industria politika egoki bat, oinarrituta berrikuntzan, eta apustu egin behar da prestakuntzaren alde behar guztia erantzuteko. Eta Telmo Eskolar eta Luis Gilek ere zuzenbide objektiboak aipatu dizkigu. Eta eskubide bat langabeentzat eta okupatuentzat zerbitzu eta planen bitartez. Viceconsejero Gurpegi nos ha dicho que estamos ante un derecho
inexistente, bueno, lo han dicho desde el gobierno vasco, sin la colaboración. Ez dago bestela onuradunaren lakidetzari gabe. Akordio egon behar du bi aldeen artean, eta gainera enpleguaren etorkizuneko legeak onuradunak ez badu kolaboratzen, gobernua libratu egingo da bere obligaziotik. Ikusi dugu gainera Espainiar esekutibak gauza antzeko bat ikusten duela enplegu politika aktiboetan, bere enplegu legean haiek deitu dute zerbitzu bermatua. Gerardo Gutierrez Ardoik kontatu dugu, eta azken maila hau agurtu berri duguna gauza askori buruz hitz egin da, eta lurrera jetxi dira, asko batez ere aldezkeneko partean. Nik uste dut esan dena da, legeen bultzada baten gaudela ez bakarri eta politika aktiboen bultzada, politika aktibo berriak, berrikuntzari lotuta. Servicios públicos de empleo. Enplegu zerbitzu publiko berriak, ez dira bakarri pertsona erregistratzaileak izango, baizik eta indartuta daude orientatzeko, prestatzeko eta laguntzeko laneratzean, modu pertsonalizatean, kartara. Argi gelditu da ere bide bat markatu behar dela, orientatu behar direla politika publiko horiek, naiz eta gero, Sara de la Rica esan duen bezala, exekuzioa komplexua izan.